Ongi etorri Orotariko Euskal Hiztegiari buruzko tutorial honetara. Orain arteko tutorialetan euskal hitzak sarrera azpisarreretan eta adibideetan nola bilatzen diren ikusi dugu. Oraingo honetan beste bilaketa mota batzuk nola egin daitezkeen ikusiko dugu. Orotariko Euskal Hiztegian adirak erdaraz emanda daudenez, definizioetatik bilaketak egin ditzakegu erdarazko hitzen euskarazko ordainak aurkitzeko. Horretarako, bilaketa laukiaren eskuineko menu zabalgarrian definizioetan aukeratuko dugu. Bilaketa laukien erdarazko hitz basartu eta bilaketa botoia sakatuko dugu. Adibidez, molino hitza bilatzen badugu, emaitzaren ezkerreko zerrendak esaten digu 21 sarreratan dagoela hitz hori definizio gisa. Horietako bakoitzean klik eginda, dagokion sarrera ikusiko dugu bere informazio guztiarekin. Adibidez, Aldaparo sarrerako definizioan audio. Acequia o canal de agua tomada de un río y que se emplea para riego de la huerta, para mover un molino, una ferrería, etc. Depósito de agua, saetín de molino, hori azkue da, presa de molino. Definizioetatik kanpo badaude erdarazko azalpen batzuk. Azalpen horietan bilaketa egiteko definizioetan aukeratu ordez sarrera osoan aukeratuko dugu. Aukera hori eginda molino bilatzen badugu, lehen baino asko emaitza gehiago aurkituko ditugu. Horietako bat, askazilo ezaigu azaldu lehen. Depósito como de 1 litro de cabida a donde cae el grano desde la tolva y de allí al molino. Frantsesezko hitzak ere bila daitezke. Adibidez, bouleversé. Hitz hori duten sarreren zerrenda ezkerreko aldean agertzen da. Horietako batean klik eginda, sarrera osoa ikusiko dugu eskuinean eta bilatu dugun hitza nabarmenduta azalduko da. Bestelako informazioak ere eskura daitezke sarrera osoa aukeratuta. Adibidez, Ger bilatzen badugu, Gernika eta Bermeoko azpi euskalkietako hitzen zerrenda jasoko dugu. Guztira, 500 sarrera inguru. Laburturen adierak eta beste zenbait argibide web orriaren barrenean dauden esteketatik aurkitzen dira. Honekin bukatu dugu tutorial hau, espero dut harrigarria gertatuko zitzaizula, dena den bilaketa sistemari probetxo ateratzen ikasteko erarik onena probak egitea da. Eta hori zure esku gelditzen da.